Kontzertu batera joaten garenean, zer dago beti bertan? Musikariak, teknikariak, dantzariak, horrelako, jendea ikusten dugu eszenatokiaren inguruan. Baina beste langile batzuk ere badaude tartean. Adibidez, argazkilariak, kontzertuen argazkilariak, propio kubritzen dituztenak kontzertuak. Eta horrelako mordoa daude, eta Euskal Herrian ere badaude. Nik adibidez, Lezaman aurkitu nuen duela aspaldi Gaizka Peñafiel. Bera izatez trikitilaria da, badaramatza 30 urte trikitilari bezala, eta azken 10-20 urteetan trikitisa klaseak ematen. Baina, duela 10 urtetatik ona, argazki munduan ibiltzen da, eta zuzenekoak kubritzen ditu, argazki bikainak. 3 milioi argazki baino gehiago atara ditu, hori jartzen dio bere makinak. Orduan guazen Lezamara, kalejira eitera, Gaizka Peñafiel ezagutzera, eta ia zen motako argazkiak egiten dituen bikainak. Aurrera kalejira. Opa Lezamar! Bueno, Gaizka, hementxe gaudela, Lezaman. Bueno, ni etorri nahi zona, zu ezagutzen zintudan. Baina nahi du jakin, noizti ezagutzen argazkilaritza mundu honetan. 2013an hasi nintzen. Nire pasio handi bat izan da betidanik. Eta holako baten eukinoan aukera, proiektu polit batean sartzeko. Eta hortz hasi nintzen, gure barik. Baina Gaizka, zuke lotuta dituzu zure bi pasioak, ez? Zuke argazkilaritza bai, baina baita ere, musika egintzan ere hor zabiltza, ez? 2013 urte horretan hasi nintzen Esne Beltzarekin, orduan Xabi Solanorekin harreman oso ona neukan, justo bera nire diskoan kolaboratu zuen, eta proposatu nion, ia laguntza behar zuten euren disko barrirako mikinok bat egiteko, edan alakoa, baietz eman zidan, da holan hasi nintzen. Honezkero nik uste dut, 200 bat kontzertu egin ditut, momentuak islatzen esaten dugu, ez da? Batzutan musikaria dira protagonista, baina beste batzuan publikoa ere bada. Kontzertutan oso importantea da publikoa. Niretzako da, kontzertu bakotxa desberdin egiten duena. Eta zure ibilbide guzti honetan, zenbatu dituzun noiz bat, zenbat argazki atera dituzun? Kamerek esaten dianagaitik, nik uste 3 milioitik hurbil egongo direla argazki. 3 milioi? Bai, eta gainera denak gordetze ditut. Eta ordutik ona zenbat musika taldeekin egin duzu lan? Pila bat egia esan. Nik uste Euskal Herriko abintzak gehienak pasatu dira neure kamaran aurretik. Esne Beltzarekin hasita gutxira, hasi nintzen bai Kepa Junkerarekin. Niretzako oso referente importante izan da, bai bera eta bai Solano bera ere, eta orduan niretzako gore itzela zan, hoiekin lan egin alizatea, ez da? Eta gero, asko pasatu dira, Gatibu bera, Untza, Berritxarrak egaz behibili izanaz, eta ez hain ezagunena bebai. Eukiko duzu zuretzat argazki kutun bat, bereziaz? Neuretzako Fujirroke jaialdian jo zuen Esne Beltzak, eta oso berezi izan zen. Ez da nire argazkirik onena, bai niretzako balio emozional handia daukanaz. 10.000 japoniarren horren jo zuten, pero gainera kamerinoan Skrillex, Bob Dylan, ez dakit, hainbat artista mundu mailakoak gurekin batera, praktikamente egon ziren. Gaizka, eta aurrera begira izango dituzu proiektuak, ba? Epe laburrean kontzertuekin jarraitzea, baina badaukat hor liburu bat egiteko asmoa. Ja, ia 10 urte beteko ditute mundu honetan, eta konturatzen nahi sare soziala nahiko galkorrak direla. Orduan, euskarri fisiko baten behintzat dukiteko, laburpen bat ibilbide osoarena. Eta zure lana, non ikusi leike? Argazki horien non ikusi aldia? Sare sozialez gain, gero badaukat webgune bat, gaizkapenafiel.com, eta hor dago azken urteko artxibo handiena. Orduan jendea sartu alda bertan, eta zure lana ikusi. Horixe da bai. Bueno, Gaizka, eta zuk, zer sentitzen duzu kontzertu batean argazki bat ateratzen duzunean? Gu zorioneko gara, gure lanean soinu banda daukagu. Eta hori niretzako oso atsegin egiten du prozesua, ezta? Eta gero momentua bilatu behar dira. Batzutan da, musikari baten keinu bat, eszenatokian gertatzen den zerbait, publikoan gertatzen den zerbait, ezta? Adibidez Berritxarraken azken kontzertuan, emozioak egon ziren azalean, ezta? Eta horrek guztiak erabatera bestera islatzea iruditan, niretzako hori da bereziena. Eta niretzako betidanik trikitilaria izan zara. Eta trikitixa munduan jarraitzen duzu, ez? Bai. Oin dela 21 urte klasak ematen hasi nintzela. Bai. Beraz, ja urte batzu... Horrela, ezagutu zintuan, behintzat, bai. Eta horretan segitzezu. Bai, horretan jarraitzen dugu, bai. Nik ekarri trikitixa eta zerbait joko dugu, ez? Hombre!
Ze polita, Oso polita. Zelako lan egiten duen gaizkak,